Xabiak esan da modun, Bilbo eta Ondahun artin kokatzen da. Genero beltz poliziako klasikoa da, detektibarekin, hildakoarekin, fen fatal txurako onde batekin, eta hori genero aldetik, ez? Gero estilo oso, bueno, neko azkarra da, bainaldia, elkarrizketa guari, eskat gidoi puntu bat du, horretik egin izan dut idatzi izan ditu gidoiak, eta egin izan dut fikzioa baita ere, eta orduan hortik ekarri dudan estiloa da, ez, eskat. Gero gaia, Ondahuko portua, Ondahutan izan da, txikitatik leku debekatua zen, guretzako. Orduan, ezin ginean joan, orduan bara joaten ginen. Eta, han zeuden gauza pila esku guztiak, guretzako ziren aventura. Eta, historian agertzen da moduan, leho kontako dut zuet historia bizkat, dana detektibe bat da pertsonai protagonista da, ez? Joanes, hori da. Eta Joanes, Bilbotarra da, Bilbon bizi da, detektibe bat da kontuetatik ateratzen duela nolabait dirua, batzutan legalki, beste batzutan ez legalki, pixkat alduen bezala, baina beti dabil diruaz larri. Eta, liburua azten den momentu honetan, lan bat du esku artean, eta diru premia handia, eta kobratzera doanean Ondahuko portura, Ondahuko portuko bezero bat du, armadore bat, eta kobratzera doanean hilda aurkitzen du bezeroa. Orduan geratzen da diru barik, eta horrez gain, poliziak bera hartzen du hiltzaile bezala, orduan du polizia atzetik. Bi aldetik dauka larritasuna, diru premia, eta polizia atzetik, ez. Eta, horrez gain, gero, hildakoaren laguna be, maiko pertsonai... Entrenatzaile, nato da, bai. Eta orduan agertzen zaio, Joanesi, eskaintza dirua lortzeko beste bide batetik, eta, zenak korapilatzen asuntoa, hiru arazo nagusiekin, eta, azkenean, daukalako giro bat, bizkat, espero izan bezala, ez?